muchas veces nos cambiábamos de nombre, ¿eh? En un viaje que hacía allí me llamaba Eugenia, en la otra me llamaba Paquita. Bueno, nik esautzen ditu un montón de policías. Esautzen ditu un biztas, etortzen zialako, edozer gauza zeuala, etortzen zian bila, gau erdian, goizaldian. Kultura bat nahi balima dizu hartu, aurrena hizkuntza dela. Eta horrek ekartzen dizu, horrek erakusten dizu, nola jokatu behar dizu eta zer egin behar dizu. Un grande grupo y nos fuimos para Chandeano. Todos los sindicatos organizaron y empezaron a mandar hombres para hacer trincheras. Allí me fui yo, sin decir a nadie nada. Julia jaiozan, sextaun mila batzerion da amaseian, zehazki eta, bueno, oso familia borrokalarian eta anarkistan jaietako emakume bada. Amalortekin sartu zenean zeneten, ba, bere ingurukoek esan omen zioten, baina zu mukizu bazea. Gaztaroan ezagutuzun beste familia historiko bateko seme bat, Angel Aranzaez, eta, bueno, ba, bikote egin ziren, eta bizitza osoan izan zen bere bikotekide hil zen arte. Usted Julia ezin dela ulertu, bai bere familia gabe noski, anarkismo txetorlako, eta baita Angel Aranzaez gabe, ezta? Angel Aranzaez ere ba, beste anarkista historiko bat izan zelako, oso borrokalaria, eta bere familia ere bai ba, oso anarkista zelako. El bombardeo de Gernika llegó hasta Otxandiano. Me recuerdo que yo estaba sentada en la plaza de Otxandiano con un grupo de soldados, de Garellano, y empezaron a bombardear. Estaba cerca la iglesia para podernos refugiar en la iglesia. No nos dio tiempo. Cuando yo desperté y abrí los ojos, no sé cuánto tiempo estuve sin desmayada, porque sangraba por todo. Tenía un pedazo de metralla. Los oídos todos sangrando. 1962an abuztuan atentatu bat antolatu zuten erbestean anarkistek. Julien helburuetako bat izan zen Frankoren autoak ustez egingo zuen ibilbidean begiratu, ikertu bomba non jar zitekeen. Bomba alde ontara Euskal Herriko hegoaldera ekartzeko lanetan Julen de Madariagarekin kontaktatu zuten. Lehergailua ma genuen eta zati bat edo behar zutela edo mutxuela bera. Horretzen ez maletin txipi bat, maletin txipi bat eta kanpotik metalezkoa zen. Bai argi dakat berak feminismoaren eta berdintasunen alde borrokatu zula inkonsienteki bada ere edo konsienteki. Hace 70 años, nosotros no teníamos ningún prejuicio de eso. Nos amábamos. ¿Por qué no íbamos a hacer el amor? Y hacíamos el amor. Pero entonces era un sacrilegio, entonces era un pecado. Nik jaio nintzen 28an, eta orduan 28an gure etxean adibidez danak endun euskerazko izenak. Pantzeska Iñaki Sansarrena, Lide, ere baita, ni Nikole Lore, Itziar, Miren Itziar, eta gero bosgarrena jaio zen ja gerra zita, orduan ezin zan jarritari, jarri zioten Jesus Mari, bosgarrenari. Bueno, nire atzien zuen beste bat Mikel. Oie, danak endun euskeraz jarrita izenak, orduan. Neri Lore beti deitzen ziaten, baina, klaro, gerra denboran, nire dokumentuak edo dana esan bihartzen, eta eskolan bertan nintzen Flora. O Nikolasa, segun zetokitan. Ni Deban bizi nintzen. Eta herri bat hartzen baldin bazuten, Donostitik hasi eta aurrera, bueno, egiten zuten jaialdi batzuk, ateratzen zuten piano bat balkoira udaletxean, eta piano jotzen da jentia dantza mantzen. Eta kalian jentia garrasika eta dan arreketez jantzita, eta besteak falangista gero jantzizien. Nik guk hori ikusi dugu. Gure aita ja zintzen gelditu deban. Ja giroa zeuan oso nahaztuta.
oso ezaguna zan. Eta bera arotza zan da arostegi bat zeukan, da utzi izan bere zantzun dena. Eta etorri honera eta lanian hasi zan. Aldaketa handia izan zan guretzat, eta pentsatzen dut gure gurasoentzat handia hori izango zala. Gure etxan normaltasuna egon da, isil-isilik bai, eh? Gure ez ziguen ezer esaten da guk ere ez genuen galdetzen ezer. Elisabete Maiztegi zeuden, bueno, Elvira Zipiti ere baita, Maria Ángeles Esnaola, Consuelo Arbiza, eta gero Elisabete Maiztegi ez dakit zer gaitik utzi bere zantzun, eta orduan ni sartu nintzen. Nik ezautu nun garaian izan zen isil-isilik egotia, zeatik ezin zen ezer egin. Ba, laguntza izaten zen adibidez, diru pixka bat baldin bazegoan, bat zeuden revista batzuk, Arantzazu eta Bilbon ere zerbait zeuden ere bai. Oie, albaldin bazan laguntza bat eman urteko suskrizioa egin edo zerbait. Laguntza horrela. Presoari ere bai laguntza, taberna baten junara eta enkargatu bazkaria eramateko. Hainbesteren zat, honen izenian, da gero eura banatzen zuten. Nire gaitik galdetu zuten, eta nire galdetzen ziaten Carmen Goñin gaitik. Eta nik esaten, como que no entendía, Carmen Goñi. Ari esan zioten, bueno, zu detenituta gelditzen, quedas detenida. Kalera nijoala, erten gendun da eura jarri zian atian, jasein ateratzen ginen, eta ni erten unian, niak inocente de mi, erten biharrian beste atetikan, irikiziaten poltza, eta aterazan ikurrin txiki bat. Artu zuten ikurrin aurra, eta galdetzen eri, por aquella ikurrina, y esta ikurrina de onda salido, que se yo, onda salido, de saber. Horrekin ja liatu zen gauza, eta horregaitik gero egon izan gobernuan 8 egun, sotano baten, eta grisak esaten zuten. Zube harri bat, eta igotzen ziaten pena ematen ziotelako ni gaztean izan orduan. Eta gero azkenian kartzelara eraman zidearenean, gogoratzen eiz, batek, ja ezautzen zian hainbeste egun egon da hor, esan zian irtetzerakoan. Usted nos ha dicho que quería hacer pis y le hemos llevado a ese bar. Entretanto, llama usted por teléfono. Artu nun telefonua eta deitu nun nire nobioan etxera, zeatik, orduan eskonde gabe neuen. Artu zian izeba korok. Eta esan nion, koro, donde está Josean? No te preocupes de Josean. Bueno, pues a mi me llevan a comisaría, avisa a casa y tal. Ya está, Josean eskutatuta zegoen. Urrengo gunean harrapatu zuten ian kalian, ja atera zidaten kalera. Tan onda, zte asturatan geroratua. Ondago nire herria. Ze destinu edo zeina luzinaziotan. Familia beti baserriko semeaga izan du dira, lehorretatik handa bertzikatik dena euskeraz, herria Tolosara etorri ziren, baserritik atera da zapatelako, zatik baserri ezin ziren bapa baino gehiago gelditu, Tolosara etorri, eta, klaro, ba, altzuten bezala, aman eskamez eta atia zea, altzun bezala ere bai, gure ama hil zanean, orduan, oan karitaseko eta Elizaren inguruan duen Elizaren, baina lehen okerroko zen, herriko neskazar guztiak izate ziren Elizaren inguruan. Eta etorri ziren, guetxari ezer konsultatu gabe, eta baina atean sinadura behar zuten, etorri ziren, eta nahi zuten, niri atiak inutzi, eta beste guztiak eskolat, ez da, asilotara, misiriko mitara esatu nahi zituzten. Batu segurara, beste batzu bizkaiara eta beste zaki zer. Eta nik gogoratzen ez, nik amala urte inberriak, amailda, negarrez, atia, ez, eskosirkin hori, atia, konpontuko gara, konpontuko! Hora, amorazio batekin negarrez, eta ez ezkoa.
Meneu asko zeuden urdun, Baserriko alabak etorritarrian. Eta urdun hor ikusteken dun, Baserritarra alaba horiek, nola beraiek asko sufritu zuten erderaz ez jakitatikan, gero zuten nahi bere umiak erderaz ez jakitera. Urdun, semezarrena o alabazarrenak euskaraz jakitezun. Bigarrenak ulertu bakarri baino erderaz egitezun. Eta hirugarrenak zesanik ez, ez txolez. Euskaraz ere, zenbateraino gozegoen hemen, joatzen naiz, enkargatzen ziren, haber euskaraz ikusteko zenbaten zegoen, eta gero voluntariak izate ginen, ez izan ez ibiltzeko. Zaiatzen ginen, ba, euskara aldetikan ere, ba, herri mailan ere nola aplikatuta zer egin, ez da? Eta urdun guaten naiz ere bai, Leiderreko zinean ere nola sartu ziren, anuntzio batzuketara euskarazko nola sartu ziren. Claro, hoy dela kosta egiten zizkiguten, ez ustezatik, claro, dela ordaindu egin martzan, eta, claro, udaletxian ere, dirua ez dago, dirua ez dakizer, eta gogoratzen naiz, han ere, ba, eskiz batzuketa euskaraz jarritakoa, eta gero dendari ere bai, izenak euskaraz jarrizkio, ba, gero kontribuzioak eta gauza, ba, deskuntok egiten zizkien. Ikusten genuen umiak euskaraz oso ondo zekitela, baina, claro, gero irakasleak izate zuten, baina gero udara bukatu da atortzen dira oso atxeatu da atortzen zirela. Gure arte itxe egiten genuen, ba, izu, hor zerbait egin berko dugu. Ba, Nafarro aldean nahi genuen batez ere, Nafarro aldean, eta erreka txiki bat zegoen tokian, eta pixka bat zatek udaran, ba, umiak udak eta behar zutela, baina, claro, behar genuen, ba, nun sartu, udaleku duetan, haze xo montatxe genuen. Borda zan hau. Hau da, borda, herri bertan zegoen borda. Ok, herriko umia dira. Goizian mendian bultatxo bat, baina gero errekan eta eskizun zelaia zen, orain kanpini egin da dago, baina bida umia nola ibiltze zira. Eta ordu Nafarroan ere, deskonfiantza handia zeukaten gukin, Gipuzkoan esaten zuten egun bezala. Ordu ez zuten ulertzen euskaran gatikan kapaza zinela, ba, egitea, eta ka, ikastolak ere ez zauden ordu, oain ezagutzen dira, eta bada baina, ordu ez zauden ikastolak, eta ba, bate hemen da beste ez dakin nun, hola, baina gehiago ikabe. Atxon bat esan zidan, zuk ez dakizu nire zenbat zurfutu nun soldatko joan ditenian da, erderaz ez nekilako. Osak, esan ditzuke, garai haitan, egin martzen duen borrokar ere bai, beste aldotatik, bai, mentalizatu egin martziran, ba, atxon amona, eta arrazoi guztia zeukaten. Guk beharrak egiten duen, ba, garbitasuna, maskariak, eta joate ginean ere bai, larraritzarlia, eta bat eta beste. Baina, falta botatzen genuen irakasle baten ba, jakintasun hori. Alde horretik, gurasoak landa asko egin genuen. Lehengoko aldian hotza sentitzen duenek, ikastola hotza, ez da lehengoko, ozea, bai, euskaraz, bai, bada hota, euskaraz gehiago entzuten da kalean, eta grazik ikastolari beste buelta bat eman zaio. Baina ez da lehengoko hori, ni oztasun hori nabaritzen dut. Zatitua, itau, xitua, ere baitara bildua, itan zatitua, itau, xitua, ere baitara bildua, itan zatitua, itau, xitua. Non dago nire herria. Juliangan pixka bat harretu egin duena izan zen bere borrokatzeko grina bizitza osoan zehar, ez da? Guk ez daukagu kultura euskaldunik ezer, eh? Jentea bildurra zeukan. Beharra sortu gaitu eta beharragatik egin ditugu goza. Zoko mira larrian amnistiaren krabe.